besarkadak, musuak eta ordu txikiak arteko parrandak. Lagun eta senideekin goizak, arratsaldeak eta gauak. Eurekin bizi izandako barre eta negarrak. Mugarik gabeko ibilbideak eta mundua zeharkatzeko askatasuna. Egun sentiak eta nola ez ilunabarrak. Azken urte honetan uko egin behar izan diogu eta denon onerako eten bat egin dugu bizitzan. Erantzukizunez beteriko eten bat, gure osasuna eta ingurukoena lehenesteko etena. Eten bat baino ez. Itzuliko garelako. Eta ez izan zalantzarik, kale eta plazetara itzuli egingo gara, topa egingo dugu, abestu egingo dugu, ospatu egingo dugu, eta berriro ere, elkarrekin egingo dugu. Bitartean, aurten ere, ezinbestekoak izan diren horiek guztiak txalotuko ditugu. Hemen eta gurekin ez daudenak gogoan izango ditugu. Eta bidean lanpostuak galdu dutenei, elkartasun osoa adieraziko diegu. Urtebete beranduago, dantzatzen eta abesten duen herria delako gurea oraindik ere. Eta dantzatzen eta abesten duen herria ez da inoiz hilko. Bitartean, etorkizuna ospatzeko, zaindu oraina, zaindu maite duzun hori.